Lau argien saietzara heldu nintzenean, bat-batean, gauzak esneketeriaren tresna motordunarekin deus loturarik etzuela ohartu nintzen. Garraio makinari alde guztietari kea zerion eta zuru-zuru estiak hautematen zitzaizkion. Harritua nintzen. Aluzinazio baote zen, gaznazo bera jatearen osteko jainkoaren gaztigua, urduetegi industrialaren zaratarezko sedea zeukan gaueko komando batekin bekoz-beko nintzena, soldadu herrikoiak sasi artetik punpean aterako zitzaizkidan ahuntzen sotiltasunez eta agian merezi nuelako hor bertan kalituko eta erreko ninduten. Horma egina nintzen, eta autoa lur bustian itxatzia geratu zitzaidan, hil eta asperen mekanikoz. Garraiotegitik berde fluor koloreko tximistak jaukitzen zitzaizkidan eta zu bakoitzak paralizatzen nindun. Aspaldiko partez, gure aita zeruetan zirena marmarazten hasi nintzen, azken orena hurbil neukala kasik segur. Txinka frenetiko eta metalikoak entzuten nituen, makina borobil elipsoidalaren zurubi hidraulikoa jauzten ikusi nuen, eta zola kizkailduan pausatzen, gizaki orlegiarin bat emeki jaitzi zan. Estralurtarrak ez gaude bakarrik unibertsoan, erranuen horma. Aurrean neukan gizakiaren itxurak, Rosgelen agertu zanaren antzaundia zeukala gogoan atxikiz. Buru angelua, amanda begiak, sudurrik ez, kokotxa eskaz eta ahoa ertzia. Besoak eta zangoak izugarri luze eta malguak zituen. Enekien arra ala emeatzen. Ezin asma biztandena, espazio estragalaktiko entrebestakatzeko erabiltzen zuen apainduraren azpian.